Gaurkoan gurekin Ibai Maiezkurrena, Erreka Kirol Elkartekoa. Arratsaldeon, Ibai. Arratsaldeon, bai. Larunbat honetan, azaroak 21, mendiaren eguna ospatuko duzue Donezteben. Konta iguzu zein egitarau daukazuen. Bai, aurten azaroko 21, esan duzun bezala, mendiaren eguna Donezteben, eta aurten, pixkat berezia izan behar da, pandemia oneri, aurten pandemiarekin ezin dugu beste urtetan bezalako mendieguna antolatu, baina, ekitaldi garrantzitsuena, arratsaldean izaten den proiektzioa aurrera atera ahal izan dugu, eta Alex Txikon mendizale famatu izanen da Donezteben bere liburua eta pelikula berria Mendi biluzea aurkezten, bai. Eta proiektzioaz gain beste ekintzaren bat burutuko duzue? Aurten tamalez, eta tamalez erraten diot, zeren egun oso polita izaten da beste, ekitaldi guztiak urtero izaten dira, goizean mendi buelta bat izaten da, hemen Bono Zorrotzera, Leurtzatik atera eta 2 ordu, 3 orduko ibilbiderat egiten dugu. Erreka Kirol Elkarteak bertan dauka buzoia, eta bizita egiten da urtero, eta harrera ona izaten da, jende asko animatzen baita. Gero bazkari bat ere egiten zen, herriko mendizale guztiekin, eta, nahi zuenak apuntatzen zen, eta azken urtetan belarran jatetxan egiten duen bazkari eder bat, eta gero proiekziora joate ginen. Baina urten, pandemia dela eta gauzoiek ezin dira egin, eta azken finean, proiektzioarekin bakarrik geratu gara. Baina, esan duten bezala, konten, aurrera atera izan dugulako. Bai. Aurten proiektzioa baduzue, baina baduzue ere Alex Txikonekin gero ondoren liburua sinatzeko aukera, ezta? Bai, sinatzeko Alexek liburu ere presentatu behar du, Donezteben, baita pelikula, eta gero, bada aukera liburu erosteko, eta berare hemen egonen da, nahi duenari firmatzeko, eta galdera guztiari erantzuteko, eta bai, beste gauzako. Eta erakusketa moduko bat ere izango duzue, ezta? Bai, kanpoan badira bi karpa jarri behar dira urtean, eta erakusketa berezi bat izanen da, larun batean Donezteben, beraz, bertan etortzen direnak ikusiko dute zer dugun, eta bai, horrela. Eta ze kontatzen diguzu proiektatuko duzuen dokumentalaren inguruan? Azkenean nik uste dokumental eta pelikula eta bai liburua oso espezialak direla. Alex Txikonek denbora bastante desente du gauza hauek prestatzen eta punta-puntako bai liburu bai pelikula atera direla. Alexek nanga par bateri buruz hitz egingo digu bai liburuan eta dokumentalan bai nanga par bateko neguan izan dituen esperientzia guztien laburpen bat da. Azken finean, Alexek nanga par batekin lotura berezi bat dauka, zeren bitan egon da neguan nanga par baten, lehenengoa 2014-2015 urtean, saiakera bat eginez, eta gero 2015 eta 2016 urtean bigarren saiakera bat eginez. Bigarren saiakera hortan, neguan historian lehen aldiz, garriurra zapaltzen lehenengo izan zen Alex Alip Zabdara eta Simone Mororekin batera. Beraz, nik uste historian hito bat markatu zuela Alexek gailur hori zapalduz eta horreri buruz hitz egiten duela pelikulak. Baina baita lehenengo saiakera berezi hori ere. Zer lehenengo saiakeran 200 metro faltan arte igo ziran, oso ia lehenengo saiakeran lortu zuen, Alexek bere lagunekin batera Ali eta Danielen Ardirekin zagoen lehenengo saiakera hortan, eta gutxiegatik ez zuen lortu gailurra, eta bigarren urtean gailurra zapaltzeko aukera izan zuen. Gero ere, liburuan, bada beste kontu bat, 2019 urtean, Alex neguan dago Pakistanen Kabi mendia saiatzen, eta urte horretan, Danielen Ardi eta Tom Ballard mendizaileak nanga par baten istripu bat izan eta hil egiten dira. Alexek Kabi mendia igotzari gutxi egiten dio eta saiatzen da erreskate bat antolatzen nanga par batean 2019 urtean. Eta horreri ere buruz, liburuan bai badira historiak eta bizitako gauz guztiak.
Pelikulan ez da hori sartzen, pelikulan sartzen dira bere bi saiakerak, baina liburuan bai horreri buruz ere hitz egiten dela. Orduan, azken finean, bai liburuan, bai dokumentala da, hori, nangapar bat bizitako esperientzia guztien laburpen bat, Alexena. Eta, bueno, pues, nik uste gauz asko badirela ikusteko pelikulan, eta liburuan gauz asko irakurtzeko. Nik uste oso ongi dagoela liburua, nik bainik ez dut izan irakurri, baina irakurri duen jendeak erraten du oso berak idatzi du dena, Alexek idatzi du liburu guztia, eta bai, hausnarketa sakonak eginek, eta pinta itxura ona du, bai. Ederki. Bueno, entzuten gaituzten guztiak animatzen ditugu proiektzioa ikustera. Eta bueno, joan ahal izateko, nun erosi daitezke sarrerak eta ze preziotan? Sarrerak erosteko, bueno, berandu agian, berandu ez, oraindik badira batzuk, hasiera batean, proiektzio bat da larun batean Lauterritan, euskeraz, hasiera batean bi proiektzio egin behar genituen, euskeraz Lauterdietan eta erderaz 7, gaztelaniaz 7, larun batean. Baina harrera oso ona izan dugu eta sarrera guztiak saldu dira. Erramarra da ere bai, aurten pues, pandemia dela eta euneko 30-reko aforoa dela, gutxiago ere bai. 60 bat sarrera ekitaldi bakoitzarako. Lehen zinean 200 lagun sartzen altziren, eta orain pandemia eta horra 60ra murriztu dugu. Euneko 30, baina gutxiago. Hori, jakiteko ere jendeak medida guztiekin organizatu dagoela ekitaldi hau, eta, bueno, Nafarroa gobernuak jartzen dituen medidak zehatz-mehatz hartu ditugula kontuan, eta horrela dagoela. Orduan ikusirik, bai gaztelaniaz, bai euskeraz, lehenengo bi ekitaldiak, bi egunetan sarrera bukatu zirela, jarri dugu goizeko 12etan 3. ekitaldi bat. Eta harrera ona ere ari da izaten, baina oraindik badira sarrera batzuk saltzeko. Beraz, Ostizetxean, Don Esteben, erosten aldira bainik sarrerak, 5 eurotan. Bai. Oso ondo. Eta, bueno, mendiaren eguna noiztikan ospatzen duzue? Aspalditik ospatzen duzue Don Esteben? Bai, Don Esteben, mendiaren eguna Erreka Kirol Elkarteak antolatzen duen ekitaldiko importanteetako bat da, orain dela urte pila antolatzen da, zehazmehatz ez dakit urtea, noiz hasi zen, baina bueno, urte asko. Aspalditik. Aspalditik, bai. Eta, bai, egun oso polita izaten da. Errate dizuten bezala, urten, pues, falta da goizeko menditzuli hori, eguerdiko poteoa, bazkaria, eta, bueno, pues, hori falta motako dugu, baina, bueno, aurten, pues, horrela da, eta, bueno, etorriko da epoka hobeak, eta hurren urtean espero dugu berriz normalidadez dena ospatzea, bai. Oso ondo, hurrengo urtean mendi buelta bikoitza egin beharko duzue. Igual bai, aurtengoa hori bai. Eta... Politia da, zeren nik uste azken urtetan jende gehiago animatzen dela mendi itzulera hortara. Nik hori itzen eiz nitxik gaztean itzelik, bueno, beti joan da jendea, baina azken urteotan asko animatzen da. Ez bakarrik mendi itzuleraz, baitik eta gero hemen Eguberrietan ere beti izaten dire saioarako irteerak eta mendaurreko irteerak, eta azken urtetan jende asko animatu da eta oso polita izaten da. Baina, bueno, etorriko dira, garai hobeak. Eta zein helbururekin egiten duzue honako egun hau? Bueno, hau helburua, pues bueno, Erreka Kirol Elkarteak bere sekzioetan badu mendiko sekzio bat, eta azkenean egun honetan, pues bueno, sekzio horren eguna antolatzen dugu. Eta, bueno, pues mendi sekzioak, pues mendi irteeraldi bat behar du, bazkari batekin sekzio guztietan ongi etortzen dira bazkariak eta otorduak, eta gero beti saiatu gara, pues, arratsaldetan proiektzioak ematen. Erramarra dut, hemen Erreka Kirol Elkarteak kriston lan egin duela, betidanik, zeren Don Esteben aukera izan da, nik uste goi mailako alpinistak ikusteko. Eta hori esfortzu bat behar da, hori antolatzeko, eta nik uste hemen azken urteetan, eta, bueno, orain dela urte asko, maila oso honeko alpinistak pasa direla, eta hori txalotzeko da, Erreka Kirol Elkarteak horrelako gauzak antolatzea. Orain bertan, Alex Txikon, alpinismoan eta neguko espedizietan punta-puntako alpinista da. Eta urtein ja, 3-4 aldia da, Don Esteben aukera dugula izatea, eta hori placer bat da. Nafarroan aurten pelikularen estrainaldia ere Don Esteben izanen da, eta bueno, pues,
nik uste gauza, bai, gauza arrun importantea dela. Eta, bueno, jarrez kontatzen aldiztut, pues hemendik pasa dira, pues dena, pues hemendik pasa dira Inurrategi anaiak, Pou anaiak, Edurne pasaban, Juanito, Iñaki Otxoa Dolza, tamalez bain ez dago gurekin, baina hori ere hemendik etorri zen, proiektzio bat ematera, eta, bueno, atzentzen naiz izen asko, baina bai, asko izan dira, bai. Eta beste urte batzuetan ere, aurtengoa bezain arrakastatxua izan da egitaraua? Bai, nik uste arrakasta beti izan dula. Beti hemen zonako jendeak beti apoiatu du ekitaldi hau eta beti etorri da bai proiektzioak ikustera. Claro, aurten ikusi barra da, erran dizudan bezala, dena foro kompletoarekin zinean 180, 200 lagun sartzen dira. Eta aurten ekitaldiko 60, orduan, claro, pues normala da segituan betetzea bi edo hiru ekitaldi, bi edo hiru proiektzio. Baina beti izan da, bai, jendeak beti eman du. Zuzen. Harrera ona. Bai, harrera ona. Eta normalki, bertakoak gerturatzen dira edo baita ere Nafarroako beste leku batzutakoak? Bueno, aurten jakin dugunez, ja Nafarroatik bastante, bueno, Nafarro guztitik ari dira deika eta entradak erosi nahi. Bertze urtetan, bueno, zonako jendea gehien bat. Zonako jendea gehien bat, Malerrekako jendea, Baztanetik ere etortzen da jende asko, Baztanen ere afizio asko bada, Bera, Lesaka, hortik ere beti etortzen dira fijo batzuk erran nahi dituzte, urtero ikusten ditu aurpegi berdinak erran nahi dituzte. Orduan bai, baina, bueno, hemengo gure zonako jendea. Eta, bueno, ongi, hori da, bai. Eta urtean zehar, Kirol Elkartean, zein beste ekintza burutzen dituzue? Bueno, aurten, ja, espertonago berriro pandemia dibuz hitz egiten, baina aurten, pues, bueno, oain dena bastante geratua dago, baina guk aldugun moduan gure ekitaldiak aurrera atera nahi ditugu, Mendiaren eguna bezala. Mendiaren eguna ateratzen aldugu, adibidez, eskubaloia, gure sekzio importantenariko bat, pues, aurten geldirika dago, baina ezin delako. Baina ekitaldiak, bueno, orain, badugu bertze ekitaldiak, Eguberriko saskia, urtero errekak saski bat organizatzen du, sorteatzen du Eguberritan, saski importantea ere bai, harrera oso ona izaten da eskualdean, jendeak beti oroitzapen ona du errekariko saskia, famatua da hemen zonan, eta aurten ere hori antzinate bara dugu, eta, bueno, gero Eguberrietan antolatzen genuen, bueno, pues, Saioarako irteraldia, Mendaurreko irteraldia, San Silvestre ere bai, azken urteetan, hori dena estan baien dago. A ber, ez dakit eginen den, nik uste ez, baina ezin dute erran oraindik igual gauzak aldatzen dira, baina oso zail dago. Azkenean, jende asko elkartzen den ekitaldiak dira eta ezin da. Eta horrez, badugu pues, distantzia manteintzen eta zaila izan den dateratzea. Baina, bueno, oainik espetu barra da, eta, baina, bueno, hori ekitaldi horiek izaten ditugu hain urtea maieran. Eta gero, bueno, urtean zehar, gure sekzioak, pues, atopelanean beti haitzen dira, eskubaloia, judo, pilota, bai, baditugu dantza ere bai, baditugu sekzio franko, txirrinduelere hitza ere bai hor dago, baina esan bezala urtean dena, gera, pizkat geldirik, bai. Bueno, datorren urteetarako indarrak ordeko ditugu, guzti honetaz gozatzen jarraitzeko. Eta, bueno, eskerrik asko informazio guzti hau emateagatik, animatzen dugu jendea gelditzen diren plaza horiek betetzera, eta oso ondo joan dadila larun batean egitaragoa, eta asko gozatu dezazuela, bai? Bale, pues eskerrik asko zek eman duzen aukeregatik, hemen gure Mendiaren eguna, pues hori, esplikatzegatik nola izan bar duen, eta zer ekarri bar duen aurten, eta placer bat izan da. Oso ondo, Ibai, ondo segi, besarkada bat. Berdin, igual. Aio,